berak genitu zen alaban eusizegaz, da nire nahi txikizek urte bizeka zen, da itxetxegaz. Da gu bestiok, zazpi nebarre bat, handikoera. Guri bezauztu, baina handikoera. Da ganera jo ginen txaltxiki bategaz, txat gorri, txagaproete. Da nire aneziek eta da goiezen handikoa utz, honek zerak gixenuek itxuri ez eskapadan eroi esan, da gure kaminotik, gero sarriru zartu benan zerien. Da guri txanaken dugu izoskuet, da gure txikizek negarra ez, da venga, chavales, que estamos de bromas, da zera, eta eureke, da junzei eskarra. Da gu handikoara jau enien, gero txaltxuaz. Zue joen zinen ja, nazionala sartzen hasi ziren nien. Sartu hor duko, baina ikuste zan, bastante zela ez. Da gero, oin konparo dut, no zungen jengu. Ara, da nazionala no sartu ziren. Oin badakit, ze Durango bombardaketa izen zen, 31, da gero bize eta lau ez egin. Martizen, da apirilen 2 eta 4 eta hortik. Da guk ikusi duen Durango, abioiek etorte zienak, ze guk handak tiak izotuzko mega txabolara, abiozarak entzute zanien. Txabolara haineketan da, guan dozera bat neskan mutilen da, guan zanen goien, guan autoborten da begire eta anez, betu, zelan datozan, irunan da. Guzti gana zena bide, da zelan Durango ganera etorte zien, da Durango bueltaka, da arratzalde batean euskizera zela, da nik gogoratzen da, zelako jauste zien gauza batzuk, brillo erolako zoazen batera, baina gu ezken duen pentsetan bombak erolako eusarik ezan, da, bueno, bai, da, betu, zelan zoazen batera izuerita. Baina hori, zinmaz, hori izan. Da gero, gu... Kontatu, eta salatarik eta zurik esan duten ikusten aldeko batik? Nik bastante ezako, neu, eseri, eta... Ni pentsetan dut, kea por baten oso zer guztetan, baina... Ezken dut pentsetan inundik inora, zer jaso zan Durangoko seri. Hori, ez. Hori, edo izango zame bai, 6 urteaz da nio bestakitik. Igual, kontuetu horrein, horrek imaginak hori. Zelan bioik etozen, eta Durango ganien honen bueltaka, erolak, guzti zi, da, han zego zer gotetan, hori gogoratzen az. Besterik gero,